Getxoko zirkuituaren 75. ediziora iritsi gara. Bereziki zaila den eta gure bizitzako arlo guztietan proban jarri gaituen urtean. COVID-19ak egindako osasun krisiak berriro ere agerian utzi du amankomunaren, talde lanaren eta zaintzaren garrantzia. Alderdi horiek guztiak funtsezkoak dira kirolaren munduan, beraz txirrindularitzan ere bai. Aparteko konplexutasuneko hilabete batzuen ondoren eta kirol ekitaldien programazioari argi berdea ematea pentsatu ahal izain bezain laster, Puntagalea txirrindularitza elkartea lanean hasi zen Getxoko egutegiko hitzordu garrantzitsuenetako batez gozatu ahal izateko helburuarekin. Erabaki horrek beste behin agerian utzi du horren kirol proiektuak duen sendotasuna eta antolatzeko daukan gaitasun handia. Beraz, zorionak eta eskerrik asko elkarteak egiten dituen lanarengatik eta ondo egiteagatik.